Egunon guztioi, gaurko hitzartzea aprobetxatu nahi dugu osasun sistema publikoko langile guztiak, guztiak, sanitarioak direnak eta sanitarioak ez direnak aitortu eta soriontzeko. Zeren osasun sistema publikoak funtzionatzeko langile guztiak dira beharrezkoak. Eta ikusi dugu inoiz baino beharrezkoagoak izan zaretela Osakidetza eta osasun sistema publikoaren euste lanak egiteko indarran egon diren eta indarran dauden politiken ondorioen aurrean. Eta gainera ere, alegin berezia egin duzuelako, gain esfortzu bat egin duzuelako, herritarrak jaso behar duen arreta egokiena jaso dezan. Zentzu horretan, ezin ditugu ahaztu ere, osasun sistema publikoaren defentzan mobilizatu diren sindikatuak, herritar plataformak, eragileak, elkarteak, herritar guztiak. Benetan, soriontzekoa eta txalotzekoa egindako lan guztia, zelako eskuzabaltasunarekin jokatu duten ekarpenak egiteko eta desberdintasunen gainetik Osakidetzaren defentzan nola aritu diren privatizazioaren aurrean. Eta orain, basur eta lur gaude, hauteskunde kanpaina iritsi da eta Osakidetza egoera honetara ekarri dutenak, Osakidetza gainbeheran jarri dutenak, urteetan langileen ekarpenak, aldarrikapenak mespresatzen ibili direnak, urteetan politikak inposatzen ibili direnak, esaten digute guztion artean Osakidetza sendatu eta indartu behar dugula. Orain esaten digute? Mespresatzen ibili direnean urteetan, inposatzen ibili direnean urteetan, hauteskunde kanpainan promesak egiten dituzte gobernuan daudenean, gobernuan egon direnean, aukera izan dutenean egiteko, eta ez dutenean egin, ze sinesgarritasun dauka horrek. Ez da serioa, herritarrek errespetu handiagoa merezi dute. Gu saiatu gara legegintzaldi osoan zehar osasun sistema publikoaren defentzan aritu diren guztiekin elkarlanean. Zeren gauza bat garbi daukagu, guztiok elkarrekin egin behar dugula eta guztiok elkarrekin aurrera egin behar dugula osasun sistema publikoa aurrera ateratzeko. Guztiok gara beharrezkoak, sindikatoak, herritar plataformak, eragileak eta badakigu gauza guztiak ez ditugula ondo egingo, baina bide bakarra da. Eta apirilak 21-etik aurrera ere, bide horretan jarraitu nahi dugu, eta gaur adierazi nahi dugu prest gaudela bide horretan jarraitzeko. Eta hauteskunde garaiko hitz utzetatik haratago, gure konpromisoa adierazi nahi dizuegu gure eguneroko lanarekin. Hori da gure konpromisoa zuekin. Gure eguneroko lana osasun sistema publikoa eraikitzeko. Eta orain arte aritu gara kontentzio lanetan. Baina hemendik aurrera premiazkoa da kontentzio lanetatik berreraikitze lanetara pasatzea. Osakidetza berreraiki behar da, osasun sistema publikoa berreraiki behar da. Eta horregaitik, gonbidatu nahi zaituztegu, apirilak 21-etik aurrera aldaketari bidea irekitzera. Ilusioarekin, indarrarekin, ilusioa dugulako, gogoa dugulako eta programa dugulako.